Se hor nire papelen nire miten dauzelan niberetzen. Bai, bai, gura eman den. Eta zer partere egoten zen? Bai, amentze, Lorentza. Lorentza. Bai, partere egoten. Eta ibiltzen zen lagunten, bai, ez da? Bai, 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 lagunten, askoiak iteun. Gizona izen zen azurri mitzaili. Inu zentzungo zen duen. A ber, bai, inu zentzungo tolan mungikoak. Bai. Beran gizona izen zen? Lorentza, gizona Gregorio, eguzkita. Bai. Izen zen azurri mitzaili. Eta zer da hori, azorri nintzaile? Ba, nire iseko bat akortaten daz, medikuk imini hieltzea eta inbalidu izkuk. Torrek ibitzen zaitu zen azurrek ondo. Bai. Oso ondo. Eta zer itzea hon edo zelan? Ba, emote zaitu zen baino kaukalitu daz edo, eta beran lekun imini. Imini, nire iseko ja inbalida auki honezku bet. Bai. Eta oso ondo, eta hola oko kalan. Oneri jente asko, leku askotik etorteakon. Eta horrek beharrak itzean bere urbilena eta... Ez, beste bat egon zen. Bai, hemen lagu izan, bai, ez da? Bai, hortxe barrion, Benturo. Ikustu duzelan dakizun, urrituko txea. Eta hori bai. Izan, horrek urbilena itzean? Bai. Eta hori izan izan eta... Urbilena eta honek gari perekuratu zen juzen. Ah, bai? Bai, gari perekuratu zen juzen. Eta zelan itzean hori garine eta? Garina, alan, bedar bat, bada, ez etuten dut, bedar bat deko... Eta agaza akotea tendeuna, eski atxine gari eskut, esan, ez da, ez da kese gaitik. Bai. Eta jente etorteakon, eh? Gero eta ka, bedar batea eskentzen. Bedarra badak izelan da, nala, naiz nemo duko bedar bat, eta gero alurpen edo enterrateon. Eta ikari ziketu itxe ziren. Eta desagertu itxe ziren. Bai. Bai, bai.